Kantauri itsasoa eta lurraldea ere bada. Urdinarekin lotzen gaituena. Jaio, hazi eta bizitzen ikusi gaitu. Hemen itsasoa ez da paisaia bakarrik. Itsasoa eskola, tailerra edo etxea da. Tradizioa eta proiektu berriak elkarri eskua ematen dioten lekua. Egun sentian itsasoratzen garen tokia, hurrengo belaunaldientzat oparotasuna ekarriko duena, elkarlanean, zientzia eta berrikuntzaren eskutik. Itsasoa arrantza da, industria, artisautza, historia, nortasuna, pasioa, berrikuntza, aisialdia, gozamena, etorkizuneko laborategia. Bultzatzen eta elikatzen gaituen indarra. Bere baliabideak partekatuz, nortasuna sukaldatzen dugu, ikasten dugu. Etorkizunerako proiektu jasangarriak bultzatzen ditugu, pertsonengatik eta pertsonentzat. Ikuspegi hau zaintzea eta elkarbanatzea gure lana da. Ekonomia urdin. Jasangarria bultzatzea. Non arrantza sektoreak bere aktibitatea dibertsifikatzen duen, gure itsasoa zainduz, oreka mantenduz. Egiten duguna eta garena maitatuz. Gaur berriro gure historiaren leihoa zabaltzen dugu. Itsasargia lagun, gure etorkizuna eraikitzen jarraitzeko, ideia argi batekin. Itsasoa gara eta beti izango gara.